Egunon maiteok, zer moduz hasi duzu urtea, nik primeran. Aurtengo erronkak prestatzen aritu naiz eta aldaketa pare bat egin ditut denboraldi berrirako. Lehenengo erronka ikusteko presaudete? Guazen erronka non? Izaskun han! Lagunok prest ditugu denboraldiko lehenengo lehiakideak! Nire eskuine galean talde naranjako kideak! Aizue gogotxu osatozte? Bai. Gogotxu edo oso gogotxu aizea? Oso. Bai, oso ondo ba! Aurkeztu ditzagun nire ezkelegaleko talde zoragarri hau talde urdineko kidea! Sara, zer moduz? Ondo. Urduri pixka bat? Bai. Aizue, baldakizue birziklatzen? Ni bai. Eta zuek? Bai. Bueno, orduan gaurko erronka oso errez izango da zuentzat, begira. Parean, zabor pila badauden ontzi badago. Zuen lana izango da, bertara joan, eta zuen ondoan dituzuen ontzietan zaborra ondo zailkatzea, ados? Bai. Ulertuta izea? Bai. Tira, erronka pixka bat zaildu egingo dugu, niri gustatzen zaizkit erronkak zailtzea egia Sara sentitzen dute esatea. Baina, zaborrontzira iristeko aulki hauetatik pasa beharko duzue, eta oreka mantendu beharko duzue. Eroriz gero, hasieratik hasi beharko zarete. Ulertuta? Bai. Oso ondo, minutu bakar bat izango duzu erronka egiteko eta zabor gehien ondo birziklatzen duen taldeak irabaziko du. Lagunak prest! Bai! Oso ondo ba 3, 2, 1, denbora! Hemen organikoa falta esan. Hau non da? Hori da, oso ondo! Hurrengoa, oso ondo ari gara, oso ondo! Adi, 30 segundu gelditzen dira! Niretzat oso erreza izan da. Adi! Ez da inzaia izan. 3, 2, 1, denbora! Lagunok, amaitu dugu erronka eta ikus ditzagun emaitzak. Talde naranjako emaitzekin hasiko gara, ea ba! Nahiko ondo, pila bat gauza batu dituzue. Ea, ikus dezagun zenbat akats egin dituzuen. Bi akats egin dituzue, izan ere, arrautzen kutsa edukiontzi urdinean doa, eta esneontzia edukiontzi horian, baina izue, txalo bero bat zuentzat zebika jarritu zarete, txalo! Oso ondo, eta ikus ditzagun orain, talde urdineko emaitza, ea ba! Hala oso ondo, akats bakarra egin duzue, izan ere, mukizapiak ez dira edukiontzi urdinera botatzen, ez dira ez kartoia, ez papela baizik eta errefusa erabilita daudelako. Honen bestez, talde naranjak 11 elementu desberdin batu dituenez eta 9 zuzenak zirenez, eta talde urdinak 9 eskuratu dituenez, baina 8 zuzenak zirenez, talde irabazlea da, talde naranja! Badut oparitxo bat zuentzat irabazleak izateagatik, aizea. Zuentzat, makutziko frisbio! Baina, talde urdineko kidekin ere jolasteko, ados? Partekatu aizea. Aizue denbora aldiro errepikatzen dugu, baina orain ere errepikatuko dugu parte